belateko tunelaren bikoizketa obra zuzentzeko lanak lizitatu ditu herri laneko zuzendaritzak. Joan den apirila idorra eta beroa izan da urtegiak euneko irurogeita bi handaudean. Iruñeko udalak amar txosna jarriko ditu urruna parkean berzel zubiaren inguruan datozen San Ferminetarako. Foru gobernuak atletiko osasunari arrera instituzionala egin dio joan den larumatean errege kopako finala jokatzagatik. Nafarroko hiru herri urrotz arantza eta araizira euskaldunenak euskaldunak ehuneko laurogei baino gehiago dira, hogeita bat udalerrietan guztiak eremu euskaldunean. Donestebeko udaberriko feriaren amabosgarren edizia hortziralean ospatu zen amarra hartzainek amalaua ari aurkezto dituzte lehiaketana. Oitz eta saldia zerrien artean antolatu dute aurtengo malerreka eguna, larun baterako ekitaldian dana antolatu dituzte oitzen izpegiko bosgarren igoeran berroita bat gidarik parte hartu dute. Lurraldeko Exerako Departamento Kerrilan eta Azpiegituren Zuzendaritza Nagusiaren birtartez, belateko tunelaren bikoizketaren obra zuzentzeko lanak lizitatu ditu. Proiektuaren berezitasuna kontuan hartuta hau da galeria berri bat eraiki segungo tunela bikoiztea Lizitazio agiriak talde teknikoak bete behar dituen baldintza jasotzen ditu, obraren zuzendaritza osatzen dutenak, batez ere antzeko ezaguariak dituzten obretan aldez aurretik izandako dako esperientziari dagokionez. Gogoratu behar da belateko bikoitzketak tunel berri bat eta egungo odiarekin lotzeko kaleriak eraikitzea dakarrela. Lur oso heterogeneoan eremu batean jardunez edo eta tunelak bi hauetatik aldiberean zulatzeak dakarren konplexutasun teknikoarekin. Hogeita lau orduko lan eredu batekin egunero eguneko hiru txandaren bidez. Kontratua la urteko iraupena izango du gutxi gora bera, eta bi milioi seireun terurogeita meka mila lau euroko lizitazio eginda. Interesa duten enpresek ekainaren laura arte aurkeztu izango dituzte eskeintzak. Belateko eta almandozko tunelak bikoizteak bi helburu ditu, batetik segurtasuna areagotzea eta bestetik Europako zuzentara betetzea, Europa barneko errepide sareko tuneletarako gutxieneko segurtasun baldintzei buruzkoa. Hildorretan behin tunelak bikoizuta, Europa, Europa barneko errepiden sareko galeria, nafar guztiek indarrean dagoen araudia beteko dute. Belateko eta almandozko tunela bikoisteko obrak faseka egingo dira, herri lan eta azpigituren zuzendaritza nagusiak aurrikusitako kronogramaren arabera lehenik eta behin belateko tunela bikoiztari ekingo zaio. Tapiskanaka, almandozko tunelarekin, tunelen arteko tartearekin eta azkenik, egungo belate eta almandozko galeriak eguneratzeko lanekin jarraituko da. Maila ekonomikoan belat eta almandozko bikoizteko proiektu zoak euntan laro milioi euroko inbertsio suposatzen du eta gainera lanaldi osoko 2 mila bosteun lanpostu baino gehiago sortuko ditu. Eta balio eran zigordineko eun milioi euro inguru. Iruñako udalak Nafarroko kontratazio atarian argitaratu du San Fermin jaietan txosnak jartzeko baimenak emateko baldintzen plegua. Runa Parkean egongo dira Beko Terrazan Bergel Zubiaren ondoko azoka esparroaren atzean. Amar gune daude eta Nafarroko gobernuaren elkarten erregistroan iskribatutako irabaziaz mori gabeko elkarte eta entitatek parte hartu izango dute. Erakunte interes dunek maiatzaren hogeita bira artea aurkez ditzakete behar diren agiriak udaleko erregistro orokorrean. Txosnen tamaina 5 bider 5 metroko izango da eta gehienez 10 metroko aurrealde eta 5 metroko sakonera duten txosna multzokatuak esleitu al izango dira. Nola nahi ere, txosnen arteko tartea 2 metroko izango da gutienez. Muntak eta lanak ustailaren 3 hasi al izango dira eta ustailaren 19 baino lehen amaitu beharko dira. Nafarroko gobernuak atletiko osasunari egindio harrera instituzionalea pasaden larumatean erregeko kopako finala jokatzagatik. Ekitaldian, lendakariak taldeak sortzen duen lotura sentimentua nabarmendu du eta dirazi du osasunakoa izatia ideologia adin eta jatorrietatik aratago duan sentimendua dela. Ekitaldian, Nafarroko jauregiko tronuaren aretoan eginda, lendakari ez ezik unai ualde Nafarroko parlamentuko lendakaria Rebeka Esnaula Kultur eta Kirol Konseilaria, Remirez eta Jose Maria Jerti lendakari ordeak, Bernardo Ciriza, Juan Cruz Cigudosa, Mikel Irujo, Eduardo Santos, Carlos Gimeno, Mark Carmen Maestu eta Santos Indurain, Konseliariak eta Miguel Ángel Pozueta, Nafarroko Kirolaren Institutoko zuzendari kudeatzaileare bertan izan dira. Osasunaren aldetik klubeko zuzendaritza osoa, Luis Zabaltza taldeko presidentea jagoba arrasate entrenatzaia, David Garcia, Unai García, Kike Barja, eta Jon Munkaiola kapitainak. Francisco Kanal klubeko zuzendari nagusia eta Braulio Bazquez kirol zuzendaria izan dira. Bere itzaldian lehendakariak gogorazi du zapore gazi gozoa izan arren azpitsa beldun bat ospatzen dugula. Ez da beti irabazten eta hori gure seme alabei barneratu eta transmititu behar diegun ikasgaia da. Osasunarekin batera egin dugun bide horren ospakizuna da hau, esfortzuz, konpromisoz lanez eta kemenez betetako bidea esan du. Lendakariaren itzaldiaren ondotik osasun atletiko klubeko lendakaria Luisa Baltzak egin du eta nabarmendu dupen handia amatzen digu hemen errege koparekin ez egotiak, Nafarroa den lurralde zora garrionik kopa ez es eskeintziak. Sebilera joan ziren persona guztiei eta gure hiri eta herrietako plaza eta kaleak bete zituztenei hori ezin oparitzeak. Alere ere porrotak daude garaipenak adina batzen, batzen dituztenak porrotak identitate baitira eta hau hoietako bada era berean nabarmendu du denoi malko batek ies egin zigula baina gure bihotzetan gauza bakarra zegoen arrotasuna. Joan den astean jokalariei esanien gauza bakarra eskatzeniela, ari Partidoaren amaieran leher eginda baino inoiz galdu gabe hori ziren bakoitzaren onena emanda. Bertzale David Garzia osasunako kapitainak adierazidu arro dagoela taldekide guztien eta teknikarien aleginaz eta jokabideaz uste dut egun hauetan bizi izan duguna ez dela bidearen azken puntua. Azken urtetako lan guztiaren emaitza baizik espero dut, beste mezortzi urte ez hau guztia errepikatu alizateko. Garziak zalen babesa eskertu du ikaragarria izan da sebilako kaleak elastiko gorriz beteta ikustean. Azkenik, Braulio Bazkezek osasunako kirol zuzendariak itzaldiei amaiera mandie, Sevillaan beraiekin egon diren guztiei eskerrek emanez eta klubontako kide izatiak dakarren arrotasuna azpimarratu du. Ekitaldi amaitzeko lendakariak oroimenezko plaka bat eman dio Luis Zabalzari, bertzalde lendakariak erregeko pako kamiseta bat eta oroigarritzko zapi gorri bat eman dizkio lendakariaren. Pasaden apirila idorra eta beroa izan zen, landagarapeneko eta ingurumeneko departamentuak hilero egiten duen meteorologia iruzkinan jasotzen denez. Bertan, adierazten denez, urtegietan biltegiratutako ura naiko konstantea da. Martxoan zegoen euneko irurogeita irutik, gaur egungo euneko irurogeita bira igarobaita. Prezipitazioa batez besteko balio neuneko geita bost artean kokatu dira Nafarroko hegoaldean eragin Atlantiko handieneko estaziotan batez besteko balio neuneko ehun apur bat gainditu dira, eta lurraldearen gainerako neuneko berrogeita hamar ehun artean aurkitu dira. Temperaturari dagokionez apirila oso beroa izan zen isurialde kantauriarreko zenbait urtarotan izan ezik, hoietan hilabetea beroa izan baita. Modu isolatuan izaera oso beroa ere agertzen da, Estazio guztietan erregistratu dira batez besteko balioak gainditzen dituzten temperatura. Euskararen ezagutza modu desberdinean banatzen da Nafarroko herritarrak bizi diren hizkuntza eremuaren arabera. Horrela, eremu euskaldunean, biztanleriaren ehuneko hiruro hogeita bi bata euskalduna da. Eremu mistoan ehuneko hamahiru bostera jaisten da eta ez euskaldunean ehuneko bikakotx zazpiran. Eremu euskaldunean zein mistoan euskaldunen euneko iru eta euneko puntu bat igo da azken urteotan eta ez euskaldunean berriz antzera mantendu da. Euskaldunen eunekoa, euneko larogeitik gorakoa da Nafarroko berreunta mabi udal irritateko geita batetan. Eta guztiak eremu, eremu euskaldunean daude. Donestebeko urrozen euneko laro gita txiru da, Euskaldunen euneko ondien aduen udalerria eta haren atzetik daude, arantza euneko laro gita bederatzia eta araitz euneko laro gita bosta. Bertzalde amago, emeretzi udalerrietan Euskaldunen euneko abizten bizaleriaren euneko bata baino txikiagoa da, guztiak eremu euz euskaldunekoak. Gesa gorza izanetzik eremu misto amaitago. Donestebeko udaberriko feria amabos garren aldiz ospatu zen pasaden hortziralean. Donestebeko udalak Nafarroko gobernuaren eta zederna garalur elkarteren laguntzaz antolatzen da. Goizeko amaiketatik eguerdiko ordu bat etera garren ari lehiak eta ospatu zen Merkatu plazan. Lehiak eta ontan, malerrekako latxarrazako ariek parte hartzen aldute eta urten amalau aurkeztu dira lehiak edara, amar hartzainen eskutik. Lehiak eta ahaldi mutur gorri eta mutur beltxen dako irekia bada ere zenbait ediziotan gorria bakarrik agertu dira. aurten berriz bortza ari mutur beltxe eder aurkeztu dira. Hoien artean Dona Mariko, Zabalteneko Jose Marindak, aurkeztutako arentzati izan zen egun hogei euroko lehenbiziko saria. Irurogeita marri euroko bigarren saria Dona Mariko, Porotxeneko Jose Miguel Lasagaren aharien dako izan zen. Eta irugarren saria berrogeita marri euro zubietako azkateko bordako Juan Carlos Mindegiaren zat. Mutur gorrien atalean bederatzi buru aurkeztu dira eta diru kopuru bera izan dute saritzat iru lehenbizikoak lehenbiziko saria ituren gozu bialdeko isidro maztarrikak aurkezutako ariaren zati izan da, bigarren sari ezkurrako etxeneko Jose Luis Mariez Kurrenak eskuratu du eta irugarrena zubietako etxekeneko Mikel Mendiburuk. Alfredo Basterra albaitariak, patxiku mitxelena zubietarrak eta xanti utergadonez Donestebeko zinegoziak Osatu dute epai maila. Pues gaur uda feria dugu Donesteben eta horren barrenean 14aren ari leiaketa. Eta zer suposatzen du ba Donestebera hien da hurbiltzera bailarako jendea etortzea, eh gure herrian barna ibiltzea eta bueno, guraldi eder honekin, bueno, egun ederra pasatzea. Bueno, ni badaki bezala ta deniz aun naiz nahi Florentino Goñi. Onai arte guan nintzen kandidaturan guan naiz beti bastango eskerra, eta onai presentatzen gara, eh, bueno, zurekin bastan. Gure kandidatura da zurekin bastan, ez? Lehmizkoa gara jeni, biharna eh, eta gero irugarna Joseba Moreno, lehen guan nemizko zerrendan gero abaian, eta, bueno, orbitu bisketez, eta gero baita ere dugu, erresure eh, bai hor dugu, Eta baita ere, bueno, ikusten dut ere, bueno, elitzen ere enbazarrikare hemen dugula, eta ni uste kandidatura txukuna ate dugula, eta uste dugu, bueno, pues, beti bezala, pues, bueno, pues, bastan darrok animatzia eta guri matia ez, botua. Horren bueno, guk hemen e, presentazioetan, e, garbi duguna da gauz bat, ez, bastanen alde beti bezala lan egin behar duguna, eta, bueno, eta kandidatura hau ho duguna hori, pues, denak baitu esperientzia, eh, baditu esperientzia baztango dudalan, baztango dudala bat bezala, ez da arraixa, eh, ez da arraixa. Eh, baztango beti izaten da, bueno, kasi legislatura bat pixkot ikasteko ez. Gu hortan badugu bentaja bat, handia, eta hortarako pues, presentatzen gara eh, zurekin baztan. Eh, garbi utzi behar dut, izena, eh, zuek, zurekin baztan, zurekin afarroa, eh, hoi da gure elema den gure partio politiko. Oitz herrian ospatuko da malerrekako eguna larun batean maiatzaren amairuan. Bertze ediziotan bezala egun osorako egitaragoa antolatu dute eta goiz goizan hasi eta gaua bitartean zer egin eta zer ikusi izanen da. Goizeko zortzitan hasiko da egitaragoa mendi martxarekin. Malerrekako gazteak itxurenen elkartuko dira eta bertatik mendi martxa eginen dute oizera. Bertan goizeko amarte erditan arrera ekitaldi egin da plazan, malerrekako herrietako ordezkariek asire indiote egunari, eta gainera oizko udalak laro gehi urtetigorako herritarrei omenaldia eskeniko die. Horrekin batera eskualdeko musikariak kale nibiliko ibiliko dira herrian barna karrik azkarrika goizentzear, amaiketatiko urdu bitara artisa abaketa zubitako talo izan dira plazan. Horrekin batera berzelako animazioak ere izan dira, Iturengo trikit ibiliko dira eta amaiketatik amabitara doneztebe eta zumbilako dantzariek eman aldia eskeniko dute plazan. Eta amabiter ditan buru handiak aterako dira. Ordu berean eskualdeko aizkolariek erakustaldia eginen dute eta gero joaldunak ibiliko dira. Ordu bitan paella iatea izan inda plazan eta paellarekin batera postre ere banatuko dute irureun lagunen dako prestatuko duten bazkariaren ondotik, malerrekako mus txapelketako finala jokatuko dute herriko etxeko zabaian eta tarte horretan hauspolari taldeak eman alia eskeniko dute plazan. Aurrendako jarduerak izanen dira arratsaldean, zeireta, zeiretan hasi eta zazpiterdia bitartean txokolate jatea eta umentzako joko eta talerrak eginen dira frontoian. Ordu berean burua hundiek kale jire dute zortzitan zozketa eta mus txapelketako sari banaketa eginen da eta saldi hartuko du besta urrengo urtean antolatzeko ardura bere gain. Eguna akitzeko afaria izanen da plazan eta bederatzitan musikak hartuko du lekukoa DJ Laura eta Lurrekin. DRS Racing taldeak eta Nafarroko Automobilismo Federazio izpegiko bosgarren nikoera antolatu zuten pasaden larun batean. Hainbat taldeko berrogeita bat ibilgailuko parte hartu zuten igoeran. Turismoaren kategorian Bruno Serrer izan zen garaile Porsche bederatzireun tamaika autoarekin. Andoiz garmendia bigarren BMW M iruarekin eta Iñaki Zozaia irugarren Porsche bederatzireun tamaikarekin. Monoplazetan berriz Andoni Blas izan zen lehenbizikoa Speedcar GT autoarekin. Abel Lombardo bigarren Dailara F2 arekin eta Iker Palacio 3 BRC B5 berrogitamairurekin. Sari banaketaren ondotik omen egin zioten Jon Oskozi Elizondoko motor zalea izan zenari. DRS taldeak oroigarriak eman zizkion familiari eta Jonen irudiak ikusi zituzten bideo batean.